Zestoako herritarrek zekorketak egiten jarraitzea erabaki dute erreferendum bidez. Gauzak demokratikoki egitea zein polita den ikusita, datozen hilabeteetan beste galdeketa batzuk ere egingo dituzte. Urrengo hilabetean adibidez, galdetuko dute Alzheimerra daukaten aitona monak hiltzea zilegi ote den. Hauek dira erantzun posibleak. A. Bai. B. Ez. C. Bai, baina banderilak sartu gabe. Galdeketaren arrakasta ikusita, beste herri batzuetan ere antzeko kontsultak egitea erabaki dute. Esate baterako, Irun eta Hondarribiko biztanlei alarde mistoarekin zer egin galdetuko diete. A. Iraindu. B. Iraindu eta harriak bota. Ai, demokrazia.